Anai Arrebok jaunaren bakean. Aste horietan, jaunaren nahia bereizteko bidea lantzen ari gara. Aita Santu Frantziskoren eskutik. Azken saioan, otoitzaren beharra eta zentzu sakona azaldu genuen eta gaur beste atal bat jorratuko dugu. Jaunaren aurrean gauzak ongi bereizteko, ezinbestekoa da norberak bere burua ezagutzea. Hau ere ez da bat ere erraza. Badakigu, saiakera honetan adimena, oroitzapena, nahia eta afektuak lotuak daudela. Eta ezin dugu erabakirik zuzen hartu, ez dugulako geure burua ongi ezagutzen. Askotan entzuna duzue, baina lagun honek nolatan ez du bere bizia konpontzen. Inoiz ez du jakin izan zer nahi duen. Mutur horretara iritsi gabe, guri ere gertatzen zaigu benetan zer nahi dugun ez jakitea. Ez baitugu gure buruaren ezaguera zuzenik. Espirituzko lanetan eta bokazio krisietan nahiko sakona izan ezten elkarrizketa bat faltan botatzen da. Bizitza erlijiosoa alde batetik eta gure atal gizakoi ezaguerazko eta afektiboaren artean bestetik. Benetako discernimentuaren oztopo nagusia ez da jainkoaren natura ieskorra, ez. Guk geure burua aski ongi ez ezagutzean dago lehen esi hori. Gainera ez dugu jakin nahi nolakoak garen benetan. Ia guztiok maskara baten atzean ezkutatzen gara. Ez bakarrik besteen aurrean, ispiluan begiratzen garenean ere. Denok dugu joera hori. Geure aurrean ere estaltzeko jarrera. Gure buruarekiko ezjakintasuna gauza bat da. Eta jaunaren presentzia ahaztea ere gaineratzen zaio. Jauna ez ikusiarena egin eta gu ere estali. Gure nortasunaren ezaugarriak ez jakin eta gure desio sakonenak ere ez aztertu. Norbera ezagutzea ez da zaila, neketsua baizik. Pazientziazko barne indusketa lana dakar. Gelditzeko gaitasuna eskatzen du. Pilotu automatikoa itzaltzea. Gure ekiteko moduaz konturatu gaitezen. Barnean bizi ditugunen sentimenduak behin eta berriro itzultzen zaizkigun eta baldintzatzen gaituzten pentsamentuak guk maiz ez ditugu sumatzen. Erne bizitzeak, emozio eta gaitasun espiritualen artean bereiztea eskatzen du. Sumatzen dut ez da uste dut. Gogoa daukat ez da nahi dut. Honela jabetzen gara gure buruaz eta errealitatearen inguruan dugun begirada batzuetan oker dagoela. Horretaz konturatzea grazia handi bat da. Maiz gerta daiteke, errealitateari buruzko uste okerrak, iraganeko esperientzia txarren ondorio direnak modu bortitzean guri eragitea. Gure askatasuna mugatu dezake. Benetan gure bizitzan garrantzia handiko duen horren aldeko apustua egiterako garaian. Informatika aro honetan badakigu zein garrantzizko den pasahitza ezagutzea. Informazio pertsonal eta baliotsuak dauden programetan sartzerakoan. Espirituzko bizitzak baditu bere pasahitzak. Badira hitzak bihotza ukitzeko gai direnak, gure sentiberatasun sakonena ukitzen dutelako. Tentatzaileak hau da deabruak ongi dakizki pasahitz horiek. Eta garrantzia handia du guk ere ongi ezagutzea.
nahi ez dugun lekura joan ez gaitezen. Tentazioak ez dizkigu, nahita ez gauza txarrak iradokitzen. Baizik eta maiz, nahastu eta merezi ez duten gauzak gehiegizko garrantziaz erakusten ditu. Modu honetan, txunditu egiten gaitu. Gauza erakargarri horiek gugan sortzen duten eragin indartsuaz. Gauza eder, baina gezurrezko direnak, agintzen dutena bete ez dezaketen aferak, eta gero azken finean, ustasun sentsu eta tristezia murgiltzen gaituzten gauzak ezagutea ezinbesteko zaigu. Hutsune zentzu eta nahigabe horrek, zuzena ez zen bide bat hartu izan dugunaren seinale dira. Amua adibidez izan daitezke, estudioko titulua, ikasketak, gauza on horiek ez bairi gabe, baina ez bagara benetan aske, sasi itxaropenak bazka ditzakegu horiekin. Gure balioa horietan finkatzen dugulako. Baina horren azpian, zer dago benetan? Guzti honengatik senide maiteok dio Aita Santuak ezinbesteko dugu geure burua ezagutzea. Gure bihotzaren pasaitzak zein diren jakitea. Horien aurrean oso sentiberak gara. Hitz gozoez iruzur egitera datorrenari aurre egin ahal izateko. Hori eta batez ere jakin behar dugu zerk duen benetan garrantzia. Azalezko moda eta esloganengandik bereizteko. Guzti hau gainditu ahal izateko kontzientzia azterketa dago. Ez adiskidetze sakramentuan egiten dugun hori soilik, ez mota olakoa. Zer gertatu zaio gaur nire bihotzari? Gauza asko, baina zein aztarna utzi duten igan. Lasai irakurri egunean gertutakoa, nabaritzen ikasiz zeri eman diogun garrantzia handiagoa. Zer bilatu izan dugun? Zergatik eta azkenean zer aurkitu dugun? Batez ere, zerk asetzen duen gure bihotza. Zeren jaunak bakarrik onesten ditu benetan balio dituenak. Berarentzat baliotsuak, guztiz maitatuak gu gara. Ezerk ezin digu bere besarkada kendu eta eragotzi. Zeren berak hau nahi du. Askatasunean eta zorionean aurre egin dezagun beti. Senideok lan polita, ez bairi gabe aste honetarako. Bake eta on.